Duela ia 5 urte, 2020ko martxoaren 20an, Osasunaren Munduko Erakundeak adierazi zuen COVID-19 gaitzaren agerraldia mundu mailakoa izatera iritsi zela. Pandemia hasia zen ofizialki. 3 urte geroago, 2023ko maiatzaren 5ean, OMEk amaitutzat eman zuen nazioarteko osasun publikoko larrialdia. Pandemiaren amaiera zela ulertu zuten gehienek. Baina erakundeak berak ohartarazi zuen birusak gure artean jarraituko zuela eta gaixotasuna ere ez zela desagertuko. Akordatzen zarete, gutxi gora bera, ezta? Izan ere, bitxia da, gizakion memoriak nola funtzionatzen duen. Joera izaten da oroitzapen txarrak ezabatzea edo moldatzea. Eta azkenean gorde duguna izan da 3 urte horiek ez zirela hain txarrak izan, parentesi moduko bat. Baina bada oraindik ere SARS-CoV-2 birusak eragindako gaitzaren ondorioak egunero gogoratzen eta bizi duenik. COVID luzearekin, bizi gaur Teknopolisen. COVID larria izan zutenek bakarrik garatu dezakete COVID luzea? Ez. Inoiz COVIDaz kutsatu diren 10 pertsonatik batek COVID luzea du. Eguneroko bizitza mugatzen dioten hainbat sintoma ezberdin eta aldakor. Jende asko uste du COVID larria izan zuten pertsonei, hau da, ospitaleratuta egon zirenei gelditu zaien sekuela baten dela COVID luzea. Baina zenbait ikerketa eginda frogatu dute hasieran sintoma arinak izan zituzten pertsonek, baita asintomatikoek ere neke kronikoa, buruko lainoa eta bihotzeko arazoak izan ditzaketela, infekzioa pasa eta hilabete batzuetara. Horrek ikaragarri konplikatzen du COVID luzearen diagnostikoa. Pazientek zein medikuek denbora asko behar izaten baitute sintoma anitz horiek aspaldi pasatako katarro arrunt batekin erlazionatzeko. Larraitz Etxeberria Arizmendi familia medikoa da, eta COVID luzeari buruzko doktore tesia abiatu berri du Euskal Herriko Unibertsitatean. Medikuntza fakultateko ikasgela honetan elkartu gara berarekin, gaixotasun konplexu hau hobeto ezagutzeko. Kaixo Larraitz. Kaixo. Bueno, ikasgelea historikoan egingo dugu, elkarrizketa ze politia ez da. Bai. Hemen klaseak eskolak ematen zirenean ez zegoen COVID luzerik, ez da, etzen existitzen. Lehenengo galdera horixe da, COVID luzea existitzen da. Noski baietz, eta gaixotasun bat orain ikusten ari garena, eta pixkanaka baita rekonozitzen ari dana ja mediku guztien artean. Hala ere, arazoa edo gakoa definizioan datza, ez da? Zer gertatzen da definizioarekin? Ez daula adostutako definizio bat. Azkenen oso gaixotasun heterogeneoa da, aldakorra, mekanismoak ere ez die oso ondo ezagutzen, orduan definizio zehatz bat ematea zaila da. Orduan bai existitzen diela definizio desberdin batzuk, baina bat adostuta ez daukegu. Osasunaren Munduko Erakundeak zer dio? Honek bai esaten dola, bai izango litzekela, infekzioa pasa eta urrengo edo 3 hilabete irauten dituen sintomai buruz arituko zen, eta sintoma hauek 2 hilabete minimo iraun beharko lukete, eta sintoma hauek ez lieke izan beharko beste gaixotasun baten sintomak. Orduan izango zen, deskartatuta ja beste sintoma horiek, susmatuko genuke COVID luze baten aurrean gaudela. Batzuk albo batera utzi eta horrek esango liguke COVID luzea dugula, ez da, beraz, ezagutza falta da, eta ezagutza hori sortzen ari zarazu adibidez, doktoretza tesia egiten ari zarelako, ez da, gai handia edo potoloa etxatzen den bezala, ez da. Eta aitortu beharra dauket, orain arte ez ezaguna baita niretzako, jakin bai, existitzen zala gaixotasun edo kondizio hau, baina doktoretza egitea erabaki nunen, orduan bai nire tutoreak eta sartu diate mundu honetan, eta hori ikusten da asko daukagula handikan ikasteko, eta
pixkanaka, hortan gabiltz. Esan dugunez, definizioa da, gakoa, ez da, eta definizioa eta sintomak daude oso lotuta, ez da, eta baita ere esan dugu, sintoma batzuk albo batera utzi, eta gelditzen direnek esaten digutela COVID luzea dela. Zer sintomaz ari gara? Daude sintoma pila bat. Dare estudio batzuk bai esaten dutela, 200-etik gora ere baita egon daizkela, eta, esango genuke ohikoenak edo gehien ikusten diela, nekea, fatiga, depresio mundu hori ere baita, ariketa fisiko egiteko intolerantzia, kontzentratzeko zailtasunak, eta hitz egiten sintoma desberdin askotaz. Zerrenda luzea, 200-dik gora esan duzu, ez da? Oso luzea, eta gainera aldakorrak, paziente batek fluktuazio desente eduki ditzazke, igual hobeto dago, gero okerrago, eta gainera sintoma horiek ere baita berriak agertu daitezke, orduan nahiko konplexua da. Bada paziente tiporik edo profilen bat, bada? Egia da gehienetan ikusten dena dela emakume gazteetan. Gazte 35, 45, 50 inguru hortan dauden emakumeetan, eta sintomak esandakoak dira gehien ematen direnak, baina ez dauka zertan ez da, horiek izan beharrik, baina... Saioaren hasieran esan dugun bezala ez dago COVID larria pasa beharrik, COVID luzea izateko, ez da? Ez da baldintza. Ez da baldintza bat. Ezinbestekoa. Hori da, naiz eta sintoma gutxirekin pasa gaixotasun hau, bai garatu daitekela COVID luzea. Beraz, definiziorik ez dugu, sintomak anitzak dira, asko eta asko, beraz, diagnosia ez da erraza izango, ez da nola egiten da diagnosia, zu COVID luzea duzu, esateko? Ez daukagun ezola diagnostiko bat egiteko proba zehatzik, esaten duena, proba hau eginda, jakingo dugu, COVID luzea daukazun edo ez, azkenean egiten dena da beste gaixotasunak deskartatu. Bai, frogak egiten dira, analisiak, plakak eta horrela, baina gehien bat dira deskartatzeko beste gaixotasun horiek, bai. Eguneko egunean bai estatu daiteke zu COVID luzea duzu? Ez. Nik uste dut hori dela susmo handia daukegula eta beste gauza guztiak deskartatuta, hori, esan dezakegula, bai eduki daikela, baina beti duda hori ez, gelditzen da. Hortxe erronka, ez da? Hori da. Mundu osoko milioika pertsonen antzera, Idoia Mujikak COVID-a izan zuen 2020an. Enitzen ospitalizatu, bai, baina egonitzen oian muskulotako eta buruko min handiekin. Osea, kalenturik eta ez, baina muskular, gripe fuerte bat bazenduke bezala, eta burue, txikitu berren pasatu nun horrela. Horrela eunitzen aurrena 10 bat egun, hola gaizki, ezin oiatik jeiki, eta gero sintomak eman zuen pasatu zirela, eta gero handikan 3 egunea berriro dan etorri zitzaiten. Eta gaur arte. Todos los días tiene? Sí, todos los días. Ordutik, bere bizitzaren muinean mina dago. Y me han hecho radiografía. Muskularra da hanketatik hasi eta lepoaino, besoak, muskular mina handiak. Zutik egotea 5-10 minutu niretzako da izugarri, porque ja denbora hori zuti balin banau, ja hanketan indarri gabe gelditzen naiz, eta ja eseri egin beharra dakat. Nagontokian lurrean eseri beharra dakat, porque hanka gehatzen zaizkit indarri gabe. Gero baita ere buruko min handiak, eta behin baino gehiotan joan behar izan dut urgentzitan buruko minakin, eta azkenean morfina eman beharra dakate, porque ez dago nola kendu buruko mina. Idoiak deskribatzen dituen sintomak ohikoak dira COVID luzea duten pertsonetan. Arazo kognitiboak, kontzentraziokoak eta memoriakoak ere aipatzen ditu. Basurtuko ospitaleko COVID luzearen unitatera iristen diren pertsonen erretratu tipikoa da. Unitate hori da hain zuzen Euskal Osasun Sisteman gaitz honetarako dagoen unitate espezifiko bakarra. Neurologia sailak koordinatzen du Arabako eta Gipuzkoako eremuekin batera.
Arreta arlo bakoitzean erreferentziazko pertsona bat dago eta berak bideratzen ditu pazienteak unitatera aurrez zehaztutako irizpide batzuen arabera. Funtsean, irizpidea da COVID-ak utzitako sintoma iraunkorrak izatea eta pazientearen bizitzan oso eragin handia izatea. 11 hilabete igaro dira, 2025ko martxoan COVID luzearen unitatea ireki zenetik, eta dagoeneko 100 pertsona baino gehiago artatu dituzte bertan. Espero genuena ikusten ari gara. Hau da, pazienten 180 baino gehiago emakumeak direla eta COVID-aren ondorengo gaixotasun iraunkorra dutela. Neke handi eta kronikoa, arazo kognitiboak eta halakoak aipatzen dituzte. Argi eta garbi ikusten ari gara, eta hala espero genuen. COVID iraunkorraren diagnostikoa funtsean klinikoa da. Ez baitago biomarkatzaile espezifikorik, ez da proba diagnostiko erabakigarririk ere. Bi dira diagnostikorako oinarriak. Baieztatutako SARS-CoV-2aren infekzio baten ondoren sintoma iraunkorrak izatea eta sintoma horiek eman ditzaketen beste patologia batzuk baztertzea. Diagnostikatzeko proba zuzenik ez egoteak, kasu batzuetan gaixotasuna gutxiestea ekarri du. Horregatik, komunitate zientifikoak azpimarratu du, garrantzitsua dela diagnostikorako tresna objektiboak eta irizpide estandarizatuak garatzea. Basurtun diziplina anitzeko ikuspegi batetik heltzen diote terapiari. Arreta medikoa, errehabilitazio fisikoaren eta arnasketaren lanketaren bidez, eta laguntza psikologikoa eta etengabeko jarraipena uztartuz. Hainbat zerbitzurekin egiten dugu lan eta hortik diziplinartekotasuna. Batzuekin beste batzuekin baino gehiago. Adibidez, orain, unitatea planteatuta dugun bezala egonda, hasieran askoz ere zentzu handiagoa zuen lankidetzan aritzeak, adibidez, arnas zerbitzuekin, hasieran askoz ere arnasketa arazo gehiago baitzeuden. Orain, ordea, gehiago gaude errehabilitazioarekin, psikiatriarekin, psikologiarekin, kardiologiarekin. Horrelako espezialitateek laguntzen gaituzte. Gaurkoa, Idoia Mujikak Basurtuko unitatean izan duen bigarren bisita izan da. Gustura irten da, bai gaurko bisitan eta baita aurrekoan ere. Esperantza bat, bai, da beste pauso bat ez, nire 5 urteko bide hontan, medikuak, internistak, neurologo, eta niretzat unitate hau da, nik uste gehientsunoa bezala, esperantza bat dakator ez, unitate hontan. Eta etxera, etxera gusto jo nitzen, bai. Porque ikusi nitzen oso ondo ulertuta eta ikusi diot medikuai ikasteko eta gauzak egiteko gogoakin, ez, dala oso garrantzitsua. Basurtuko ospitalean ikertzen ari dira COVID luzea duten pazienteen arreta hobetzen saiatzeko. 2025an oso fase aurreratuan dagoen entsegu kliniko bat abiatu zuten. Garuneko estimulazio elektriko ezin baditzailea aplikatzean datza, saioak errepikatuz. Saiakuntzaren helburua, pazienteen sintomak hobetzen diren ikustea da. Terapia honen eraginkortasuna ez dago frogatuta. Bestela, ez genuke esango ikerketa bat denik. Diseinu akademiko eta zientifiko batekin egiten ari gara ondorio argiak ateratzeko amaieran. Eta horrek esan nahi du pazienteek ez dakitela estimulazioa jasotzen ari diren ala ez. Gero, tratamendua jaso ez dutenak beste taldera pasatzen ditugu, denek aukera berdinak izan ditzaten. Horrela jakingo dugu etorkizunean horrelako tratamenduak ematean merezi duen ala ez. Bai, hola, argi txiki bat bezala, ez, iluntasun guzti hontan, porque azkenen sentitzen zea, gehea, danok, nidazkat 52 urte, gaztea naiz. Eta zuk gorputza sentitzen duzu 80 urte bazen euska bezala, Eta hori oso gogorra da.
Orduan, argi txiki hori esperantza da. Bere garaian, COVID-aren aurkako txertoa aurkitzeko indarrak batu ziren bezala, gero eta gehiago dira, birusak luzera ekarri zituen ondorioentzat, tratamendu bat espero duten pertsonak. Larraitz ikusten ari garen ez benetan zaila da, ez da? Gaixotasun honi aurre egitea, baina zein da gauzarik zailena, zein da lehentasuna momentu honetan? Lehentasunetako bat hori diagnostiko bat izatea, azken diagnostiko horrek laguntzen diolako pazienteari baita, baina, klaro, diagnostikoa nola ez daukagun, mediku bakoitzak kriterio desberdinak erabiltzen ditu baita. Askotan ez baldin badakigu paziente horrekin zer egin, espezialista batengana bidali, espezialista horrek agian berriro lehen arretara bidaltzen du, gero beste espezialista bat, eta azkenen baita pazientearentzako kaltegarria da hori. Orduan, lehenik eta behin bai igual diagnostiko bat egitea, baina diagnostiko hortara iristeko atzetikan estudio asko daude. Indefinizio horren beste ondorio bat da, gizarteak eta jendeak oro har ez duela ulertzen, ez da? COVID luzea duen jendea ze sufritzen ari den, ez da? Gertatzen da, ulertezintasun bat begibistakoa da, eta horrek ondorioak ditu baita ere, ez da? Hori da. Gainera, paziente hauetan normalean frogak eta dana ondo ateratzen dira. Orduan, bai badirudi, esaten dutena frogatu nola ezin den frogatu, ez dauketela ezerrez, ez? Orduan, bai munduak, eta nik uste dut ikasten ari gehala, COVID luzea benetan existitzen dela, eta paziente horiei baita jarraipen bat eman behar zaie, ikusi zemuz evoluzionatzen duen, beraiekin egon. Eta, barkatuzu medikoa zara, baina ulertezintasuna medikuen artean ere gertatzen da, ez da? Bai, eta ni lehenengo, esan nahi dut, ni doktoretza hau hasi baino lehenago, azkenen bai badakizu, birusak eta gero horrelako kondizio bat geratu daitekela, orduan COVID-arekin baita badaula, baina ez nizuke esango ez dela kontutan hartzen den zerbait, baina bai dela zaila pentsatzea baita paziente horrek hori eduki dezakela. Zein da tratamendua? Tratamendurik existitzen bada? Momentuz tratamendu bat zuzenean COVID luzea tratatzeko ez daukagu. Egiten dena da, sintomak tratatu. Arindu, nolabait. Hori da, baina oraindik tratamendurik ez dago. Behar bada Larraitz ezakite, panorama ilun xamarra ari gara marrazten, baina berrealista izan beharra dago. Edo tunelaren bukaeran argia ikusten da. Zer esango zenuke zuk? Bai ikusi degula jendea errekuperatzen dela. Oraindik hori, estudio gehiago egin beharko dira, jarraipen gehiago ez paziente hauei ikusteko ze portzentaietan mugitzen garen, baina bai ikusten ari gaela, denborakin jendea denbora da. Hori da. Sendatzen duena, esango dugu, ez da? Hori esan daikeu, bai. Oraindik hori, estudio batzuk eta estudio gehiago egin behar dira, baina bai ikusten dela, denboraren poderioz jendea errekuperatzen doala. Itxaropen apur bat, gutxienez. Bai. COVID luze edo iraunkorraren lehenengo kasuak 2021ean agertu ziren, artean pandemia amaieratik urrun zegoenean. Medikuek detektatu zuten kutsatutako pertsonen 10% gutxi gorabehera, infekzioaren fase akutua pasatakoan, neke kronikoaren sindromearen antzeko sintomak zituela.
Ordurako, Euskal Herriko Unibertsitateko Medikuntza Fakultateko ikertzaile hauek 5 urte baino gehiago zeramatzaten sindrome hori aztertzen. Gaixotasun ez ezaguna da eta pertsonak erabat akituta uzten ditu. Neke hori ez da atsedenarekin hobetzen eta eguneroko jardueretan nabarmen eragiten die. Ikertzaileak laster konturatu ziren bi gaixotasunak oso antzekoak zirela. Hasteko gaixotasun multisistemikoak dira. Hainbat sistema organikori eragiten diote. Baina batipat nerbiosistema zentrala eta nerbiosistema autonomoa dira gaixo horien sintomak azaltzeko gakoak. Neke kronikoaren sindromeak eta COVID luzeak sintoma berdintsuak eragiten dituzte. Neke fisiko eta kognitiboa, antsietatea, depresioa eta antzeko arazo psikologikoak, loaren patroien asaldurak eta sintoma kardiobaskularrak, adibidez, palpitazioak, arritmiak, zorabioak, aire falta. Jakina da, bi gaixotasunak infekzio biriko baten ondoren sortzen direla, baina birusa ez da gaitza sortzen duena. Izan ere, COVID luzearen jatorria eta bilakaeraren mekanismoak ez ezagunak dira oraindik ere. Birusak gaixotasuna adiarazten du, baina immunitate sistemaren erantzuna ez da berdina paziente guztietan. Pertsona batzuek aurre egiten diote eta gainditu egiten dute, baina beste batzuek ez dute lortzen eta iraun egiten du. Hori azaltzeko hainbat teoria daude. Adibidez, birusa nonbaiten ezkutatuta gelditzen dela eta gero berriz agertzen dela. Baina ez dago argi. Oraindik hipotesi asko daude azaltzeko zergatik paziente hauek horrela kaltetuta gelditzen diren. Gaixotasunaren azpian dauden mekanismo fisiologikoak ezagutzea, funtsezkoa da gaixotasuna sintometatik harago tratatu ahal izateko. Ikertzaile hauek, COVID luzearen hain bereizgarria den buruko lainoa nola sortzen den ulertu nahi dute, memoria operatiboaren galera hori. Horretarako, pazienteen arreta jarraitua neurtzen dute. Orain arte, test psikoteknikoen bidez egiten zuten, baina Esplora enpresarekin akordio bat sinatu dute, test horiekin mertxiboak izan daitezen. Errealitate virtualaren laguntzaz, estres kognitiboa eragiten diete ikergai diren pazienteei, eta aldi berean, sentsorizatu egiten dituzte gorputzaren erantzuna neurtzeko. Buruko lainoa duen paziente bati arreta jarraitua neurtzen duen test bat jartzen diogunean, minutu pare baten ondoren erreakzio bagala deritzona izango du. Bere gorputzak estresari hala erantzuten dio. Pazienteak adierazten duena jasotzeaz aparte testa egiten duen bitartean monitorizatu egiten dugu. Horrela, jakin dezakegu bioztaupadek nola erantzuten duten tentsio arteriala egokitzen ari zaion izerdi gehiago botatzen ari den pertsonak gaizki sentitzen dela esan baino lehen ere. Parametro horiek abisatu egiten digute testean porrot egingo duela, bere egokitzapen neurobaskularra ez delako egokia. Hain zuzen, COVID luzea diagnostikatzeko eta tratatzeko zailtasunik handienetako bat da, markatzaile objektibo eta neurgarriak falta direla. Ikertzaile hauek gaixotasunaren arrastoak bilatzen dituzte, burmuinean, odolean, plasman, eta datu biologiko horiek sintomekin erlazionatu nahi dituzte. Larraitz Aranburu matematikaria da. Beretzat, markatzaile horiek guztiak aldagaiak dira, eta tresna estatistikoekin, clustering teknikekin eta ikerketa operatiboarekin tratatzen ditu. Aldagai horiek guztiak taldekatzea da helburua, pazienteen fenotipoak zehaztu ahal izateko, hau da, haien ezaugarrien arabera sailkatzeko. Eurek jakin nahi dabe, alde batetik, zerk eragiten daben, edo zer aldagai izan aldien garrantzitsuak jakiteko COVID luze hori daukosun edo ez, eta bestalde batetik bai, taldekatu pertsonak jakiteko talde bakoitzari zelan egin beharriakon segimentu edo zelan lagundu aldiakon, ezta? Eta hainbeste aldagai daoz, 200 gora sintoma egon aldirez, biomarkatzaileak direz pilo bat, eta askotan batzutan emoten dozkoen informazioa redundantea da. Osea, naiz eta berez ez dugun ikusten, egonaldi aldagai bi alkarregaz doazenak.
COVID iraunkorra zerk eragiten duen jakitea eta haren bilakaera gidatzen duten mekanismoak ulertzea da ikerketa honen azken helburua. Ezagutza horri esker, gaixotasunaren fase ezberdinetan eragina ahal izango dugu, haren progresioa moteldu, sintomak arindu eta kalte kronikoa saihestu. Eta zergatik ez, sendabidetik gertuago kokatzen gaitu. Larraitzegia dena da, jende asko ari dela COVID luzearen inguruko ezagutza sortzen, ez da? Eta ikertzen mundu guztian gainera, ez da? Hori da, bai. Azkenan, bai, begiratu gara daukaguna da, ze mekanismok eragin daiketen gaixotasun edo kondizio hau, mekanismo horiek ulertuta, biomarkatzaileak baita aurkitu nahi die, diagnostiko bat egiteko, eta horiek lortuta, tratamentu zuzendu bat eman daikeu paziente hauei. Eta hori bai, esan, behar ditugunak bai direla estudio longitudinalak, ikusteko pazienteak baita nola evoluzionatzen duten, eta paziente baita fenotipo bat ematea ez, ikustea ze sintoma eta dituzten, eta ze desberdintasun edo ze talde desberdinak ikusi daizkegun baita sintoma horien arabera. Mundu mailan esan dut, baina zuek ere bai, ez da, hemen Euskal Herriko Unibertsitatean zertan ari zarete? Oraintxe bertan, bai, proposamen badaukeu, ez, gure ikerketa izango da, biomarkatzaile bat bai ikusi nahi duguna, serotonina izango dela kasu honetan, baita alterazio kognitiboak eta aztertu nahi ditugu, eta parametro batzuk begiratuko ditugu paziente hauetan, eta jarraipena egingo diogu, hori da, hilabete batzuk tarte horietan, eta ber. Beraz horiek dira, nolabait ikerketan lerro nagusiak, ez da, helburua edo azken helburua izango da nolabait ezagutza sortu, sendatu ahal izateko, ez da, pixka bat helburu handiena horixe izango da. Hori da, aber zerbait lortzen dugu hori, biomarkatzaileak, tratamentua eta jarraipena paziente hauei, dena hobeto ulertzeko eta pazienteak baita hobeto sentitzeko, azkenen norbait balin badaukete jarraipen hori egiten diena, beraiek baita hobeto sentitzen die, eta sintomak hobetu ez, baino beraiek lasaiago ere baita. Sendatzea beste kontu bat, ez da? Hori da. Oso ondo, Larraitz, eskerrik asko. Zuri.